Vamos, Astunel. Bigarren eski eguna alaskutan eretzat. Inautentzak hori azkenengo mar urtietan bigarren eski eguna. Ondo, ondo. Joda, goi kametik da txuriz, ez abalo matezan, eh? Dik eta hainbeste kendu da bende guztizak, ino. Marakan dut zigotzen, inaut alaskukin eta nahi zio erakusti hau, ikusten da hemen kapa bat marroia ondo fijau ezkero nik usto diala komento deben Saharako ondar partikulak eta gero esate zen horrek ikusi bihar haber sortzen daban kapa mehe bat deslizatzeko baina, bueno, prinsipioz ez dut ematen, ematen kostrauta daula bueno, ikusiko da, temporadan ziarra, ze pasatzen da jo, txarra zabalen manda eta hor midi laino pian baina hemen kartier durre begeta dago, de puta madre. Egun zizieta dana. Egun ez da ikusten, ja, kandantxu alde urte sartuta. Baina hau da dana, de zine. Asma du. Zaten zen bezala, sartu dira laketia. Zaten zuen, ja, bizibilia gutxi, eh? Ahi, eskazten. Zer pena relieberik ez dara ikusten. Zau, ba. Ona, baina.